polita, ederra. Jode, ni hemen gelditzen az, bebai. Hemen gelditzen azela ni bebai. Kontuz!
Ay, que te veo, venga. ¡Uepa! Me cago en... Vai, via.
David, gogoratzen duzu beste bidegurutzea, horbean dagona? Bueno, badago bidegurutze bat. Eskumatara da, bale? Kasi que hobeto. Bai. Bai, kasi que hobeto. Bai. Hori da. Harrapatu Joseba eta ondo dagoen besteren bat eta hasi nahi baldin baduzu. Eta taberna zabalik dago. Gaur ez, ni se ocurra. Ziretan garletan egon behar dugu. Eso. Tabakoa hasi dut. Diroa itxiko dira, sumaja. Más pobres que las ratas. Igual itxita dago, Zabalik, ez, itxita dago. Zabalik dago. Ez, baina eskara sartuko zer hartzen, bestela baki zer gertatzen den. Abisa bez. Bai, hori da. Baina, egiten du Iriberri da lehenago, Osea, Aribera, hau da Iriberri. Aribera, osea, hor dago bidegurutze bat. Hori da, Aribe. Nik ez dakatu goan. Zu bestako zuz kambiorik? Bietako ahi. Grabatu ditut bi hostia gaur, Zurea eta berea. ¿Algo tienes?